inguratzeko zerrarekin lanean entretenitzen da, esate baterako. Marko txiki bat egin du bizpairu gautan. Harrituko zara zein polita den. Bere gelan dauka zintxilik. Irekitzen duenean ikusiko duzu. Aizu eta, eskerrak etorri zaren. Arduradun jauna, guk ezingo genion atea irekiarazi. Egoskor hutsa da. Eta inondik ere ondo ezik dago goizean ukatu badu ere. Banoa esan zuen Gregorrek astiro eta pentsakor. Zirkinik egin gabe, solasaldiaren hitzik ere ez galtzeko. Nik ere ez dut beste azalpenik, Andrea, esan zuen arduradunak. Ez alda ezer larrenik izango. Dena dela negozioen munduan gabiltzanok. Zorionez ez edo zorio txarrez, nahi duzun bezala. Ondo ez harina gainditzen jakin behar nahi dugu, negozioaren onerako. Arduradun jauna, zer daiteke zure gana? Galdetu zuen aitak. Luze iritzirik, berriro atea joz. Ez, esan zuen Gregorrek. Ezkerreko gelan isilune desatsegin bat egon zen, eta eskuinekoan negarrez hasi zen arreba. Arreba, zergatik ez zen besteekin elkartu ordea? Ohetik jaiki berritan, jazten hasi gabe egongo zen, eta zergatik ari zen negarrez? Bera jaiki eta ardunadunari sartzen utzi ez ziolako, lanpostua galtzeko arriskuan zegoelako, eta ugazabak berriro ekingo zielako gurasoei lehengo eskakizunekin? Kezka horiek alferrikakoak ziren oraindik. Gregorrek bertan jarraitzen zuen, eta ez zuen bere familia abandonatzeko inongo asmorik.